Guztioi eta mila esker Euskararen Aholku Batzordeak legegintzaldi honetan izango duen laugarren saio honetara etortzeagatik. Dakizuen bezala saio berezia da gaurkoa, Euskara sustatzeko ekintza plan berria aurkeztuko dugulako. Eusko Jaurlaritzak orain arte aurrera eraman duen hizkuntza politika laburtzen duen hitza hauxe da zerbitzua. Politika eta beraz hizkuntza politika herritarren esanetara dago eta ideia horrek zuzentzen ditu egiten diren ekimen guztiak tituluen erregistro bateratua sortu denean euskarazko ikasketak bestelako azterketarik egin beharrik gabe aitortu direnean edo beste edozein ekintzatan. Jaurlaritza ez da neutrala euskarari dagokionez. Lesefer jokabideak ez du balio euskararentzat. Guk sustapenaren aldeko apustua garbia egin dugu eta ekimen nagusiekiko konpromisoak mantendu ditugu sekula ezagutu dugun krisirik larrienean. Alegin izugarriak egin ditugu euskararen sustapenean aplikatu beharreko murrizketak ahalik eta txikienak izateko. Zailtasunak zailtasun inbertsio handiak egin ditugu euskalgintzat. Inbertsio horien emaitza bat adibidez itzultzaile automatikoa da duela hilabete batzuk denon euskura jarri zena arrakasta handiz. Euskararen iraupenerakoaren lurralde guztien arteko elkarlana oso importantea iruditzen zaigu. Horregatik bultzatu dugu lankidetza euskararen erakunde publikoarekin eta euskarabidearekin. Honekin izenpetu berri dugun hitzarmenari esker alferrikako bikoiztasunak saiestu eta baliabideak aurreztuko ditugu. Euskadi, Nafarroa eta Frantziako Euskal Herriaren arteko elkarlan hori astapenetan dago oraindik, baina espero dugu Europako Batzordearen sostenguarekin laster diru laguntzak eskuratzea euskararen aldeare kemen handiagoaz lan egiten segitzeko. Euskarak batu egiten gaitu. Guretzak euskara eta adostasuna bat dira. Euskararen sustapena hitzarmenean oinarritu behar da, beti ere neurri positiboen bidez, horiek indartzen dute herritarren atxikimendua. Bestelako neurriak utzegite larri bat dira eta sobran daude. Euskadin ez dago konflikto linguistikorik eta ez dugu nahi horrelakorik. Normalizazioan ez dago lasterbiderik. Epe luzean, adostasunaren politikak bere fruitua ematen du bosgarren inkesta soziolinguistikoak frogatzen duen bezala. Hizkuntzak babestu behar dira, noski, baina are gehiago hiztunak, herritarrak. Euskadi negoziazioaren herria da. Ezberdinen arteko konpromisoa politika ororen zutabea da eta hizkuntza politikarena ere bai. Ideologia eta sentsibilitate guztiak onartzekoak dira, beti ere besteak errespetatzen badituzte. Eusko Jaurlaritza lan handia eta eragingarria egiten ari da euskararen alde, batzuetan ozenki, baina gehienetan isilean. Gure asmoa ez da egunero prentsan agertzea. Emaitzak eguneroko jardunean oinarritzen dira ez adierazpen deigarrietan. Euskararen eragile batzuek alaxe aitortu digute, atez kanpoan eta are gehiago atez barruan. Gaur, ezep honesteko bildu gara hemen. Tresna eragingarri bat izango da, epe ertain eta luzera begira. Bide emango digu eguneroko kezka eta egin beharretatik distantzia hartu eta neurri iraunkorragoak identifikatzeko. Eta lan zail, baina beharrezko horretan, Euskararen Aholku Batzordearen kideen ekarpena goraipatu behar da, zu honezku, baitago aholku egokiak ematea etorkizunean hartu beharko diren norabideen eta erabakien inguruan. Koldo Mitxelenaren aipamen batekin bukatu nahi nuke, oso aipamen ezaguna da, baina behin eta berriro irakurrita ere ez naiz nekatzen. Gure herriak beste herrien artean toki bat aurkitu behar duen bezala, gure hizkuntzak beste hizkuntzen artean toki bat aurkitu behar du, aski zabala den toki bat, haren iraupena eta haren garapena bermatzen duena abentura masibalistarik gabe. Euskararen Aholku Batzordeko kide guztien lana eskertu eta elkarlanean jarraitzeko
gonbita luzatzea baizik ez zait falta. Zinez, baloratzen dugu zuen esfortzua eta mila esker guztioi.